Kaixo, gaur bi pelikula ikusi ditugu, batetik Dolores Fonziren Belen, pelikula netzako oso eskasa, eta bestalde batetik Las Corrientes, Milagros Mumentalerren pelikula oso diferentea, netzako asko zer pelikula hobea. Bueno, hasiko ga Belenekin, Belen Dolores Fonziren pelikula, dala pelikula bat, ez dakit oso nola kalifikatu, niretzako da pelikula kaotikoa, pelikula desastrosoa, aspektu guztietan. Osea, pelikulak arrankatzen du, emakume bat badijo ospitaleak iztotripako minarekin, eta hor ez dut atenditzen oso ondo, eramaten dute kirofanora, eta kirofanoan dagoela polizia sartzen da, emakumea atxilotzera, eta erakusten diote pote batean feto bat, eta leporatzen diote berari fetoa hil izan, alegia, bera ospitala juten dela aurdun eta bere buruari aborto bat egiten diola. Hori da pelikularen abiapuntua. Eta orduan, abiatzen da trama judizial batekin, alegia frogak alde eta froga kontra, baina Dolores Fonzik ez dauka gaitasunik, edo ez du gaitasunik erakusten, gidoia joteko gozak esplikatzen ikuslari zer ari da gertatzen, nortzuk diren pelikulako personajeak. Nortzuk dira pelikulako personajeak. Nortzuk diran poliziak, nortzuk diran defensaren inguruan dabiltzanak, nork zer egiten duen, nork zer aportatu behar duen, da pelikula bat, da batiburrillo bat, agatzera personaje pila bat, eta zekizu personajek ze pindatzen duten. Lehenengo sekuentzian agertzen da emakumea bere amarekin. Bere amak oso gaizki jokatzen du bere papera, eta pelikula guztian ez da gehiago agertzen. Orduan, dago zineman arau bat, ez? Nahit ere, ez dagoen edatzea, horrela dana, eta da, zu pelikularen hasieran jartzen baldin badezu hiltze bat, pelikularen momenturen batean, zintzilikatu beharko duzu kuadroa hiltze horretatik. Eta ez lehen batzu zintzilikatzen, justifikatu beharko duzu zergatik. Kasuetan ez da horrelako hori gertatzen. Hasierako trama judiziala gero bilakatzen da trama politikoa, ze bere Dolores, personajearen gertakari guzti hori lotzen da abortuaren gaiarekin, baina Dolores Fonzik ez du esplikatzen zen momentutan lotzen dan persona batek egin ez duen delito bat abortuaren gaiarekin. Ikusten da, bi gaia lotuta daudela, abortua egitea akusatzen dute, baina ez da ulertzen, zergatik bera ez baldin bada errudun, gero abortuaren gaia erabiltzen da emakumearen defensan. Ez da ulertzen. Badakigu, gero jakin dut, gai hau gertatu zela benetan, izan zela auzi nazionala, emakumeen borroka bilakatu zela, eta pelikulan agertzen da nola baitu hori, baina ez dago justifikatua, ez dago esplikatua ondo zergatik gertatzen den. Pelikula, orain arteko pelikula guztietan, txarna dudari gabe, eta ni gogaitu nagoena eta sufriarazi diana eserlekuan amaiera arte. Bigarren pelikula, Las Corrientes aipatu dugu lehenago, Milagros Mumentalerren pelikula argentinarra baita ere, eta pelikula bat ezberdina da, kontatzen du neska baten eldarnioa, neska baten delirioa, ez dakigu oso ondo zer gertatzen zaion, Suizan abiatzen da pelikula hasi orduko bere buruaz beste egiten saiatzen da. Horan pelikulak abiapuntu oso potentea duka, ze suizidio frakasatu baten ondoren datorren beste guztia da, zergatia baztea, ez da, zer gertatu zaion, zer gertatzen zaion, ez? Horan pelikula juten da gutxinaka aletzen neskaren arrazoiak, oso modu minimoan, oso modu lasaian, eta osatzen du pelikula bat, niretzako dela pelikula oso elegantea, batzuetan pixkat aspergarria, baina niri oroar bastante interesgarri dintzaidana eta momentu batzuetan oso estimulantea. Irudi aldetik, oso gauza polita proposatzen ditu, eta momentu batean okurritu zait konparazio bat, ez dakit bat horren kasura, behar bada ez daga zer ikusik, baina pentsatu dut dala Alicia
lurralde miragarrian, Lewis Carrollen liburuaren halako berzio bat, zirutzen zait neskatila bere bura botatzen duenan errekaraz, hola saiatzen da suizidatzen, da Alizia untxearen zulotik erortzen dena bezala, eta ondoren gertatzen zen guztia dagoela halako surrealismo batez bustita bezala. Hauxe da gaurko kronika, eta abiar arte, aio!